Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on guzti eta ongi etorri bigarren kafera. Hona hemen gaurko albiste sorta. Veneziatik 1609 maiatzaren 3 zenbait galera ekialdera abiatu direla jakinarazten da. Hornigaiekin eta soldaduekin. Turkiarren aurkako mugimendua espero da, baina oraindik ez dago baieztapen ofizialik. 1609 apirilak 12 Pragatik gorte imperiala gerra arazoez eztabaidatzen ari da. Mezulariak bidali dira imperioko hainbat eskualdetara eta laster erantzutea espero da. Zurrumurruen arabera, tropak mugi daitezke egoerak hala eskatzen badu. 1609 martxoak 20 Paristik. Jakinarazi da erregearen gorteak bilerak egin direla atzerriko mandatariekin. Ez da horien edukia publiko egin, baina uste da oraintsuko aliantzei buruzkoak direla. Hirian lasaitasuna da nagusi eta ohiko jarduerek jarraitzen dute. Gaurko egunez jaio omen zen Johann Carolus, historiako lehen egunkariaren editorea. Relation aller Furemen und Gedenken historien, berri ospetsu eta oroigarri guztien bilduma, zen egunkari horren izena. Alemanez idatzitako egunkaria Estrasburgon argitaratu zen lehen aldiz. Eta nola dakigu lehen egunkaria zela? Tira, bada egunkarien munduko elkarteak hala aitzatesten duelako. 1605 ingurukoak dira lehen aleak, baina kontserbatzen diren zaharrenak 1609 urtekoak dira. Ale horietatik hartu ditugu irakurri ditugun albiste laburrak. Egia da egunero berresten da argia. Egia da gereziak eskuetan zubiko bidean etxe aldera larrebeteak arratz distiraz maldan gora Egunkari hura jada ez da existitzen, baina oraindik indarrean balego ziur korrikari buruzko albisteren bat agertuko zela. Eta begira, gaurko egunez, martxoaren 14an Andoainen hasiteko 18. korrikari amaiera eman zitzaion Baionan. Eman euskara elkarri leloa izan zuen urte hartan, eta azken kilometroa Amets Arzaius bertsolariak egin zuen. Ondoren, berak idatzitako mezua irakurri zuen. Urte hartan gainera, euskalduntzen eta alfabetatzen ari diren milaka eta milaka pertsonak omendu nahi izan zituzten. Lanetik irtendakoan euskara ikastera doazen Aitor eta Nerea Bilobak eskolan utzi eta gero euskaltegira doazen Carmen eta Jose euskara ikasten hasi den Jasmin, mintzalagun talde batean dagoen Felipe, barnetegira doan Simun, gau eskolan ari den Elisabete, Osvaldo, Ane. Eta bestia esne beltza taldeak egin zuen. Elkarri bideak direla gure lotura, urratsak direla gure oinarri, bagoaz korrika. Elkarri entzuna zekar ulertxera, bagoaz korrika. Euskara eman da elkar bizitzera. Everybody, everybody, so make some noise. Everybody, everybody, so make some noise. Euskara da euskaldunon ez daugarri, guztion lure eta guztion zaidu. Horregatik maite dugu izugarri, eta gehiago maita ezakegu. Bagoaz korrika, ikastera eta erakustera. Bagoaz korrika. Eta gaurko egunez baita ere, baina 1981an, 7. korrika amaitu zen Baionan baita ere. Martxoaren 15an Gasteizen abiatu zen, eta milaka kilometro egin zituen korrikak euskaraz Euskal Herria lelopean.
Omendua Remigio Mendiburu eskultorea izan zen korrikako lekukoaren sortzailea. Edizio horretako abestiaren egileak aldiz Irigoyen anaiak eta Mikel Erramuspe izan ziren. Hauxe urte hartako mezuaren zatitxo bat. Mendez mende, urratsez urrats, garena egin eta egiten gaituen euskara izan dugu nahia eta ezina, apostu eta larrialdia. Euskal Herriaren 177ak ez du ezagutzen euskaldun egiten gaituen hizkuntza. Hala ere, eta inkestek diotenez, 181,2ak etorkizunean euskara Euskal Herri osora edatzea nahiko lukeela adierazten du. Eta honek esperantza ate bat zabaltzen digu. Euskararen aldeko bide luzean indar guztia biltzea inoiz baino beharrezkoa dela argi dakusa. Herri honek eta Euskal Herriko biztanleen gehiengo handi batek irmoki azaldu aspaldian bere nahia. Herriak euskara. Euskarak egiten gaituela euskaldun. Euskara bera dela herri honen izaeraren ardatza. Egunez egun euskaraz egiten dugula Euskal Herria. Horixe da gaurko eta etorkizunerako milaka euskaltzalek urteetan zehar zabaldu duten mezua. Estalosa handi, bide bazterrian, murru bat altxatzen ari, aldamuen gainean. Pulso bat lasterkari pasatu zaio azpian, ez zuti aldamu hori uiuindu oldar gaitzean. Parpen bat, parpendik horrikazian hori, parpen bat pausatu eta lerrokatu zazpi. Parpen bat, parpendik horrika ikusirik, ez duk sekulan eginen olako jauregirik. Jarrez eta magi, bide bazterrian, tirala musuka hari, banka baten gainean. Pulso balazterkari pasatu zahetxean, deusgut dizuten ikusi aibaitzen bere lanean. Musu bat, musurik horrikazunan hori. Euskal zaletasunaz asko dakiten pertsona batzuk aipatu nahi dizkizuet nik. Gaurko egunez jaio zen Juan Cruz Higuera Bide Sarasola, euskal idazlea adunan idazle oparoa literaturaren alorruari jorratu dituena eta haur eta gazte literaturan lan ugari argitaratu dituena. Sari garrantzitsuak jaso ditu besteak beste, haur eta gazte literaturako Euskadi saria 1989an eta Espainiako kritika saria birritan 1994an eta 2003an. Eta nola ez, urrezko kalabaza saria. Chef, izan parti ez duzu erradioa. Zaila denez bere lanen artean aukeratzea ausaz olerki bat hartu dugu. Bakarrik nago zelaian, animalik txikiak non nahi. Bakarrik nago zelaian, landare txikiak non nahi. Bakarrik nago zelaian, soinu txikiak non nahi. Ez nago bakarrik zelaian. Taila itzali dut, musikak segitzen du, azkazal luze bat murmuñara. Ritaren ahots lodiz, biztu zait zena berriz, ez dago Paris posiblerik. Ez gara hain bereziak, kantatzen dut ausardiaz baino, ez naizari gubiotaz. Ikusten zaitut. Eta gaur urtebetetza ospatzen ari den beste euskal zale bat, Mikel Morris Pagoeta, jaiotzez Michel Morris, Koloradon jaioa euskal herritar, hiztegigilea, itzultzailea eta irakaslea da. 2021ko azarotik euskaltzain urgazlea da euskaltzaindian. Munduko hainbat tokitan bizita gero, Estatu Batuetan, Angolan eta Finlandian bestalde, zarauz du bizileku 1984az geroztik. Ingelesaren eta euskararen arteko Morris hiztegien egile delako egintzen ezagun. Eta Euskal Herria Amerikako Estatu Batuen arteko beste konexio bat. Gaurko egunez jaio zen Joseba Zuleika Irureta, antropologoa eta euskal idazle eta ikertzailea. Nevada-Renoko Unibertsitatean lanean ibili izan da Center for Basque Studies delakoan. Amerikara noa neure borondatez, hemen baino beto izateko ustez. Aspertu bainago hemengo izatez, adio
saita eta mango ondo bizi. Gu Ameriketara ez goaz, baina Afrikar kontinentera. Igone Mariazkurrena gure saioan izango dugu, ari mapan arrastoa jarraitzea lan nekeza da, baina bihar emango duen Lesotori buruzko hitzaldiaren aitzakian elkarrizketatuko dugu. Korrikan ondik dabilen ere begiratuko dugu eta bertan dagoen Garazi Kastainorekin hitz egingo dugu. Utxune handi bat dokumentalaz ere ariko gara Alex Areizaga zuzendariarekin eta Aritz Ormazabal argazki zuzendariarekin. Julen Unano eduki sortzailea etorriko da gurera, baina ez dakigu zertaz hitz egitera. Gaixo egonda, espero dugu osatuta egote honezkero. Az gaitezen ba. Aizo entzuleok, martxoak 24 ditu gaur eta aste artea da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarandia, egunon? Egunon. Izketan ari zeizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1151 du. Martxoak 24 goizak 10 eta 20 segundu bat barru. Eta gu segundu bat barru, hemen izango gara zuekin, urrengo 2 orduak poliki-poliki osatzen. Ongi etorri guztioi bai, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Ezartzeko, minori baretzeko, imaginatzen. Zoroak isiltzeko, itxurak mantentzeko, korapiatzen. Malko taldearen min mugak bihar gurekin izango ditugu hemen elkarrizketa akustikoetan eta tira gaur ari gara hemen elkar banatzen zuekin euren lan berritik kantu hau, baizu zen ere min mugak izeneko diskotik izen bereko abestia. Gorkak idatzi digu, Gorka Santestebanek egunon, atzo zuenean ibili ginen korrika, etzen uten ikusi? Zuzenean ibili ginen korrika. Ez, Gorka, 24 orduak ikusten ezkabiltza. Julen Bartzelona korrika egiten ibili aiz, fin. Finez. Korrika ibili aiz. Nire maite dut da larun bata tokatu zitzaidan aizkora postua kubritzea, ze ederra, zenbat prentsa ikaragarria gora herri kirolak. Zeona Alex eta Aritz aspaldiko lagunak kaka inzonako sortzaileak, tira gurean izango ditugu, dantzan 45 gaur. Julen, katilu hori, horretik begiratu dunik.
eske, begira, ikusi zaitu dut esan duz, ez kristoia. Zer du ba, katilloak? Katillo berezia da. Nire kamisitare, gaur kamisita hori dakartzazpirik. Katillo eta kamiseta... I like coffee and kayaking and maybe three people. Ben maian 3 pertsona zaudet, ez da egite. Gehiagorako ez diten maten. Zeina zure maite dut, Julen? Bueno, nik maite dut ez bat Dakart, testu inguru pixka jartze aldera, atzo ikusi nuen zerbait izan zen, Uxoa Ostolaza txirrindulariari eta Ane Santesteban, txirrindulari orain gutxira arte txirrindulari profesional izan direnei ikusi nien beraien sare sozialetan, eta testu ingurua jartze aldera, ez dakit entzule badakiten edo ez, baina iragan larun batean jokatu zen Milano Sanremo txirrindularitza lasterketa, eta bertan, Laboral Kutxa taldea parte hartzen ari zen, eta Txipresan bera, jada lasterketako azken kilometroetan, eroriko bat izan zen, Bihurgune batetik ateratzerakoan txirindulari batzu lurrera erori ziren, eta Bihurgune nahiko itxia zen, eta antzetorren, Laboral Kutxa taldeko Debora Silvestri ziklista italiarra, eta Bihurgunetik ateratzerakoan ez zituen lurrean zeuden beste ziklistak ikusi, haien kontra jo zuen, eta nolabait ere aurrera xeago errepideak egiten zuen, 180 graduko Bihurgune bat ezkerretara, eta berazioan inguru horren azpian geratzen zen errepide zati horiz. Eta zer da? Eta lurrean zeuden txirrindulari hoien ingurura, hoien kontra egiterakoan, egan atera zen biziletaren gainetik eta beko errepide zatira erori zen, oso eroriko itxusia izan zen, kezkara egiten duen horietakoa, ze lurrean geratu zen, dena esaten hasita badakigu, Debora Silvestrik badituela, 5 saietxa hautsita, sorbalda bat ere hautsita duela, baina arriskutik kanpo dago, egonkor dago, erietxean dago, torax inguruan ere kolpe handi xamar hartu zuen, eta badezpada ere ospitalean daukate, baina bilakaera ona ari da izaten, eta taldeak adierazi duenez, errekuperazio hori azkartze aldera edo behintzate gauza gondo egite aldera, oraindik beste egun batzutan, erietxean egongo da. Zer da kontua? Sare sozialetan, eroriko horren inguruan, agertu direla, betiko hartaburu jendea agertu dela, denak ere gizonezkoa dena esaten hasita, eta irakorriko dizkizuet, sare sozialetan eroriko horren argitalpenen inguruan egin diren komentario batzuk, esan bezala denak ere gizonezkoenak. Txirrindulariak erori dira 80 urteko emakume zaharren modura. Eroriko hori erraz ekidin ziteken, behar adinako arreta jarrita joan izan balira. Beste batek dio, hau ona da ikuslearentzat, ikuskizun oso aspergarri bati, bizitasuna edo ematen diotelako. Beste batek dio, gehiegi sukaldeko lanetan pentsatzen ari ziren eta horregatik erori dira. Hauek dira adibide batzuk, ez, agertu diren komentario batzuk, urteetan ikusi dudan gauzari divertigarriena eta guztia daukate ondoren, emotikon hori, parrez agertzen den emotikon hori, edo horrelako ikurrak eta hori, salatu nahiko nuke hori, ez, oraindik ere, horrelakoak jasan behar direla, aguantatu behar direla, ikusi behar direla, eta horixe da, nire maite dut eza. Entzuleo goizeko 10:27 minutu, gainontzeko maite dutak edo maite dut ezak geroxiago kontatuko dizkizuegu. Gaur, korrikak eta gure gonbidatuen kuadraturak alaxe behartzen gaituelako. Baina gure gaurko lehen gonbidatua segitun arkeztu behar dizuegu.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zeri dio beldurra, zuak irabazita, ez da etxai elurra, berotuko baititu, gure eskutaurak. Biziak eta hilak, egiten dute hau, biziak eta hilak, eguna eta gau. Biziak eta hilak, egiten dute hau, biziak eta hilak, eguna eta gau. Katilua beteri. Entzuleo, goizeko 10:30 minutu esan dizuegu gaur bidaiariekin behar geniola, korrika Euskal Herriko kaleetatik eta errepidetatik eta bideetatik barrenak, atzo gauez ere ibili gara hemen korrika, eta minutu gutxi batzuk barru gure lankide Garazi Kastainorekin bat egiteko aukera izango dugu. Baina guk urrengo bidaia urrunxago egingo dugu, Euskal Errepideetatik urrun Lesotora egin zuzen ere, bihar Antxon Bandres bidaiarien txokoan izango du hitzaldia Igone Mariazkurrena, antropologo, bidaiari, abenturazale, eta tira, hainbat eta hainbat latitudeetan deskubritu ikasi eta egon zale den horrek. Eta telefonaren bestaldean dugu, Igone Mariazkurrena, egunon eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Tira, ipatu dugu Lesoto eta entzuleari akaso zuri iragan garaietan, ezain urruneko garaietan bezain, ez ezagun gertadakioken lurretara jotzeaz ari gara, zer horrek kontatu duzu, barrialde honen inguruan inoiz, bazela ez, nolabait mapan kokatu beharreko leku horietako bat, eta ez ezagun bezain magiko gertatu zitzaizula. Bai, horretxek erakarri ninduen. Lagun batek bidali zidan beinola argazki bat handik, bera bidaia gidaria da, eta agentziak bidali zuen ara pentsa herrialdea rastreatzera eta ikustera eatze aukera eskaintzen altzituen, ez, turistari begira. Eta esan dako argazki bat bidali zidan herrialdearen izena, eta enuen jakin mapan kokatzen, edo enuen jakin, ez, Lesotori buruz ezer, eta pentsatu nuen, nahi dut ezagutu. Eta hola joan nintzen, ez, pentsa gero dokumentatzen saiatu nintzen arren eta enuen informazio gehiegi ere aurkitu orduan, nahiko genuinoa izan zen bidaia eta autentikoa izan zen zentzu horretan ere bidaia bai. Afrika ondo hegoaldera jo behar Lesoto topatzeko Igone, nik neuke, maparen laguntza behintzate kokatu dut entrevista begin aurretik, zu bertara joan zinen, akaso mapan kokatzea izan zen erronka bat, baina han barruan aritzea ere bai, eta uste dut autua ere egin zen, ez errepide, edo bide, tradizional, edo sendoenak pixka bat baztertu, eta agian bestela ezagutuko ezen ituzkeen tokitara heltzeko edo ez? Bai, batez ere basoto jendea ezagutu nahi nuelako. Basotoarrak dira, hango herritarrak eta gehienak mendian bizi dira, zuke zenion bezala, errepidetatik urrun. Esango du bide batez, errepide asfaltatuak ez direla asko ere, Lesoton, baina, batzuk badira, txinatarrak ari dira gainera nola ezean eraikitzen, baina esan dagoa, ni batez ere mendibidetatik ibili nintzen, abeltzainak nekazariak direnez gero, basoto jende batez ere mendigunetan dabielako, eta zer esango dizut, penuria handi xamarrak guazen dituen, bizikleta aktibidade bezala, txirrinda edo kirola aktibidade bezala, etzen izan orain arte ukiduan gozagarriena, askotan hori, pedalei eman horrez, txirrindatik jetxi eta bultza egin behar izan duelako, ez? Baina, hori alde batera utzita, beste zentzu askotan, asko eman zidan bidai izan zen, zaplastekoak ere egunero, gogoetak, buru hausteak, eta batez ere jende oso ona eta xamurra, goixoa, zaintzaile onak topatu nituen, eta oso barruraino iritsitzen esperientzia izan zen, eta oso barruan daukat oraindik. Igone, inoiz aitortu duzu ziurrenik turismo erakargarri
zehatz azpimarragarri eta hola bereziki salgarririk gabeko lurralde izateak egiten duela berezi, baina pentsatzen dut behin bertan murgilduta akaso mugarritxo hoiek edo zerrendatu daitezkeen erakargarri hoietatik haratagoko, interesa pizten duen herrialdea dela. Bai, Lesotok ez dauka postal irudirik edo kenduta urjauzi bat, Lentzunian izeneko urjauzia hori bai da benetan postal irudia, gainerakoan ez dauka esate baterako Afrikako beste herrialde batzuek eskaintzen aldutena, ez? Ezagik posta handiak, mamifero handiak, horrelakorik ez dago Lesoton. Badu berezitasun bat munduko herrialderik garaiena da bere azalera osoan. 180, azaleraren 180, 1.200 metrotik gora dago. Eta ia betez 2.000 metrotik gora ibili nintzen. Baina hala ere, menditontorrik altuena ez da iristen 4.000 metrora. Orduan horrek ere, mendizalak ez ditu bereziki erakartzen. Zan nahi dut, ez dauka harri bitxirik, ezer bereziki salgarririk, baina hain justu horrek mantendu du, isolatuta eta mantendu du hain autentik. Orduan, niretzat aurkitu nuen gauzarik onena edo ni gehien azetu ninduena hain justu hori izan zen. Aurkitzeak kultura bat bere horretan mantendu dena mendeetan, eta jende oso autentikoa esan bezala, kutsatu gabea, enuke gehiagei romantizatu nahi ere, baina pobretuta bizi dira oso, hori ere esango dut, baina kasu honetan bintzat, Lesoton bintzat, ez nuen sumatu pobretzeak eragin duenik komunidade barruko talkarik edo borrokarik, ez justu kontrakoa, oso batuta oso modu solidarioan biziden jendea da, eta hori bera transmitizidaten niri ere. Aizu Igonez, egituan agurtuko zaitugu, baina tira aipatu dugu, aitzaki ere topatu dugula, bihar Tolosan bertan, Antxon Andres bidaiarien txokoan ariko zarela Lesotoren inguruko hitzaldi horretan. Bertan, hainbat bidaiari, etxe honetan ere kolaboratzaile izaten ditugun Josu Iztu eta tarteko eta ariko dira, hainbat bidaizale. Horrelako hitzaldiak izaten dira, jendeari nolabait zure esperientziak deskubritzeko espazio bat, baina era berean, horrelako bidaiak miresten eta nolabait asko maite dituztenekin ere elkarbanatzeko lekuak, uste dut bietatik ere izaten dutela, ez da? Bihar Tolosan belarri oso sensibliak elkartuko dira, hori niretzat islari bezala bada erronka bat, baina gustora ibiligo naiz ziur, eta gainera Lesotoren kasuan gehiago dute kontatzeko, bidaiak niri emandakoaz baino gehiago hausnartu nahiko nuke eta nire gogoeta konpartitu jende horrekin esan ezala ikusentzuleekin guk gure bidaiekin eragiten dugun inpaktuaz. Uste du gutxitan hitz egiten dugula horri buruz eta gai oso garrantzitsua da, bereziki horrelakoetara mugitzen garenean, ez? Kolonia izan diren herrialdetara, oso pobretuta bizi diren herrialdeetara eta handik pasatzen garenean edo herrixka batean 24 ordu pasatzen ditugunean, zer gertatzen den, ez? Eta nolako harremanak sortzen diren eta zergatik ote diren hain eskuzabala gurekin eta horre, Lesotok eman zidan zer pentsatu handia eta herrikaz nagoa jende honekin ere konpartitzeko. Igone, nik hemen aitortu behar dizut, etxeko lanak bi bider egin ditu dala gaizki, kazetari bezala ez dakit biharko hitzaldiaren ordua, baina bidaiarien txokoko kide bezala ere ez dakit biharko hitzaldiaren ordua zein den, eta lagunduko didazu mesedez. Noski 7:00. Arratsaleko 7:00, beraz, Igone Mariazkurrena antzi izango dugu Lesotoko bidaia horren inguruan. Tolosako Antxon Andres bidaiarien txokoan eta entzuleok Euskal Herri zabaletik ezagutzen ez baduzue, bada bidaiaren Ateneo txiki bat, bada bidaiaren eta bidaia zaleen bilgune eder bat eta guztientzat gonbidapena, hortxe luzatuta. Igone, bihar ikusiko dugu elkar, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, bihar arte. Jo. Kantatu, kantatu, kantatu idazu berriz.
Goizeko 10:28 minutu entzuleok, guk gure bidaia partikularro jarraituko dugu, segituan egingo dugu korrikarekin bat, gure lankide Garazi Kastainorekin, baina maite dut kontatzeko genituen, Goiuri, batzuk behintzat, eta kontatzeko gure entzulei, bigarren kafean horrela tarteka bada ere, ahots berri bat ere izango dugu lagurekin. Egia da. Egatik baino ez zure kulpaz Tira Noa Gaztañaga, egunon, eta ongi etorri gurera. Egunon. Zer modu zaude? Ondo. Ondo? Nerviosa pixka baina. Urduri xamar? Bai. Bueno, Noa Gaztañagak bere praktika ibilbidea ere abiatuko du gaur gurekin, tarteka hemen mikrofono aurrean ere entzungo duzu, bestelako lanetan ere ibiliko da, baina gaur maite duten tarte honetan nolabait, bere irrati estreinaldian egin genuen, bigarren kafean, hala ere, pixkat, erritmo hartzen jarrai dezan, Goiuri maite dut guk lehenago elkarbantuko dugu. Bai, Sagarren behintzat kontatu diogula zer den maite dut bat, gonbidatu asko hori lehenengo orduan etortzen badira, bapatean hor harrapatzen ditugu, zer da zure maite dut eta begiratzen gituzte esan ez, ez dakit oso ondo zer den kontu hau. Bai, egia da, hori bere alde. Ni kontatuko izat nire maite duta beraz. Bai, mesedez. Begira, tontakeria bada, eta ziberrenik gehienek ezagutuko dute, baina egia da nire lagun batzuk asteburu hontan deskurritu dutela, eta orduan pentsatut irratian ere kontatu nahi dudala. Ezagutzen dituzue Tricount, Split edo Splitwise bezalako aplikazioak? Bai, guk ere Goiuri, txin, ze egokia momentua egiteko. Julenek asteburu hontan deskurritu duela esango nuke. Begira, nire kuadriako batek ere, asteburu hontan deskurritu du, eta esan nuen, haien entzule batzuk ez dute ezagutzen, eta kontatuko diet. Zen ere maite duta horrelako aplikazioak dira. Ez dut baten aldeko aldarria edo publizitaterik egingo, denak antzekoak dira. Kontua da, badirela, zuk mugikorrean edukitzeko aplikazio batzuk, eta aplikazio horretan joaten zara sartzen, bereziki taldeko bidai batean edo taldeko plan batean, gastuak, ez? Agian gozaltzera joan gara eta Inigok ordaindu du gosaria. Eta orduan momentuan bertan egin beharrean kontuak eta hau zenbat zor dizut eta dena delakoa, aplikazioan jartzen du Inigok. Gosaria 30 euro. Eta gero joaten gara atzen du tranbia eta nik ordaintzen dut. Eta orduan jartzen duzu, Goiuri 7 euro. Denen artean. Eta gero Julenek ordaintzen du bazkaria eta 100 euro. Eta Julen 100 euro eta denen artean. Eta orduan bidaia bukatzen denean, aplikazioak berak egiten duzu kalkuloa. Esanez, zeinek zordion zenbat zeini. Eta gainera egiten du murrizten ditu transakzioak. Hau da, nik zor badiot dirua 100 euro Inigori, baina Inigok zor dizkio ez egizen bat Juleni, aplikazioak berak moldatzen du, nik Inigori ordaindu beharren, eta gero Inigok zuri, zuzenean nik Juleni ordaintzen diot. Mugimendu batekin eta listo, likidatzeko aukera. Hori da, mugimenduak murrizten ditu. Eta egia esan oso erosoa da. Bidaian bertan horrela ahaztu egiten zara baita, ez? Dirua mugitza zalde batetik bestera edo kutsazainetan dirua ateratzea, edo dana dalakoa. Ze hor geratzen da eta bidaia amaitzen denean, hor dauzkazu gastu guztiak, errepasatu daitezke, begiratu daitezke, eta nik ekarri nahi nuen ona, ze egia da erraztu duela asko lagun arteko bidaietan, diruaren kontu hori. Eta horra, kezka gutxitu eta ez, orain nik egingo du, ze lengoa zuk egin duzu baina oraingo askoz garestigoa da lengoa baino, baina hori guztia desagertu egiten da. Eta normalean ez ditut horrelako gauza praktikoak elkarbanatzen zuekin, baina gaur hori ekarri nahi nuen. Eta Julen, gustatu zaizu? Bai. Orain ez da gitana kontuak egin ditugun edo, ez? Itxita daudenera bat edo, ez? Sartu beharreko guztiak sartuta aldauzkazue. Bai, etzango nuke ez? Nik bai, sartu nituen. A ber, hemen dio... Beti izaten da azken momentuan, ez dakit kotxearen gasolina, o peajeak, eoleko gauzak. Julen, labur bilduz, zuri eta bioi dirua zor digute. Ondo! Hori xarin ez ikusten oraintxe. Aztutan egoen, nik Tricounten historionekin. Badakizu zer, ez du nahi nik hemen,
adina erortzerik nahi, nik elektrika honta erabiltzen dut, eta oso erraminta baliagarra iruditzen zait. Nio konturatu naiz, nik tarteka bidaiatzen dudala, gu baino desente helduagoak diren bi pertsonekin. Dagoeneko, jubilatuta duten bi pertsonekin. Eta bidaia hasi orduko, antxe 50 euroko bilete atera, bote jarriko jau. Pim, pam, pun. Eta botea murritzen ari den bezalaxe, beste bilete atera eta pim, pam, pun. Eta, igual, afaltzeko eta 100 eurokoa jarri barkoa eta hola ibiltzen dira hauek. Eta sobreak ere egiten du trikaunt funtzioa. Jarri eta kendu eta jarri eta kendu. Egia da, gastu guztiak erabate, nolabait, parean nolabait kudeatzen direla. Alegia, dena denen artean ordaintzen dela. Eta batek gehiago konsumitu badu hemen edoan trikauntek aukera ematen dizu. Hau konsumitu dut, baina norbaitek ez badu hemendik konsumitu, bera hemendik kanputziko dugu, eta bada erraminta baliagarri bat, ez dutukatuko, baina tira, old school ere diru guztia sobretxo baten o karteratxo batean jarri, botea jarri, eta bidaia guztia horrela egitea aukera bat, ez da? Aukera dira guztiak, eta batek bakarrik ordain dezala eta besteak potro jorran ibiltzea ere, aukera da. Besten kontura ibiltzea. Aukerarik onena dudari gabe besten kontura ibiltzea. Hortarako, dirua duen jendea behar. Beste aukera bat. Ondo dabil, mundu horrela teknologiaren garapenari esker. Tira, nere maite duta, ez nuen pentsatuta, ze gauza asko nituen horre eskuartean bueltaka, baina atzo Tolosatik barrena korrika egitea oso polita izan zen, eta korrikaren festa hori, nolabait uztartzea txaranga giroarekin, eta Tolosako nortasunarekin hain lotuta dagoen horrekin, ez? Bain bat txaranga elkartu ziren alde zaharretik batera, eta egia esan zoragarri izan zen, txipi-japa korrika kantatzen joatetik, batean la inonteritako doinuetan joatea, eta berriz ere, Tolosan ere euskararen alde, eta pixket kantu aniztasun horretan murgiltzea, eta egia esan, pixket txitxipoio jarri zidan atzo Tolosako korreokalea zeharkatzeak, gero onartu barra dugat, anuetako bidean ja errepidean, furgonetak pixkat estutu zuela, eta hor, batean, bakandu egintzen. Matematek egin barko zuen korri gaur gauean, zuek atzo txarangekin galdutako denbora berreskuratzeko. Zalantzari gabe Julen, horixe da kontua, baina atzo gauean segituan konturatu ziren, denbora berreskuratzen hasi beharra zegoela. Baizue, noaren maite duta falta zaigu, baina oraindik ere noa, ondo pentsauta dukazu? Bai. Basegituan egingo dugu tartea horretarako, baina bagoaz zuzenean aipatzen ari naizen, korrika hortaraino, Garazi Kastaino lankidea, ondo bidean, hortxe dugulako. Garazi Kastaino, egunon? Ez da egiten zuten dugun Garazi, segituan saiatuko gara bat egiten. Bikabeteke, ez daitezela hartu sentitzen ez ditudan bi esku hauek ere. Ez dakizkidala non sartu, garbitu egi hoiek, ez daitezela hartu haurtzaro labur hartaz, oraindik ez zarela sendatu, oraindik ez. Tira Garazi Kastainoarekin bat egiten dugun bitartean, noa Gaztainaga zure maite duta entzuteko unea dugu. Zein da zure maite duta? Jetxi mikrofonu irpixkat ahoruntz ikusten dut hor altu xamar dagoela. Nik ez dizke bueltasko manegi esan. Bidea eta zitzeiten nahi gehala eta trikauntakin goatu naiz. Nik guantxe bertan inberri deten Erasmusa, hoi da nik esango nun maite duta. Ni Santiago non naiz. Eta egia azken urtetan bastante modan jarriala Erasmusa, eta jende pilo bat ezagutze, eta justu baintxe bertan baita aukieta aukera lagun batei bisitan juteko, beha baita Erasmusen da hola, eta irutzait kriston aukera dela, eta hoi. Beraz, zure esperientzia hori atzerrian, Santiago aipatzen duzunean, Txileko Santiago aipatzen duzu. Bai. Julen da biok duela gutxi Galiziako Santiago, nizan ginen, ez dauke alako xarma. Zu bai. Zu ez? Gu, etzen aukerarik izan, gertu. Berandu joan ginen. Gertu. Ez genituen oporregunak izan. Nik Santiago Mariska da joan nuen Julen. Dena kontatzen hasita. Aizue, uste dut horrein bai Garazi Kastaino lankideak entzuten gaituela, Garazi, egunon?
elura. Badirudi arazoak ditugula Garazi Castaño behar bezala entzuteko, saiatuko gara minutu gutxi barru berriz ere arekin bat egiten, eta korrika nonbait behar bezala kokatzen entzuleok, aipatu dugu, ulertu dugu, Naparro aldean dabiltzara, Irurite inguruan, gauean 0 azpiko temperaturetan ere ibili direla, eta, eguzki atera dela eta eskertzen ari direla, goxatzen ari direla, Julen Zuari zara ikusten ere seinala zuzenean. Iruritatik Hartzainerako bidean doazela jartzen du, eta kuriosoa da, badoaz, furgoneta badoa, asfaltatu gabeko bide batetik, eta hola dardarizo egiten du bide horretan, eta pixka bat ikusten ari garen ontzako irudia mugitzen ere izego, baina hori ere bada korrika, lehen ere ikusi ditugu, Zunbile inguruan eta asfaltatu gabeko errepidetan, eta hortxe, eguraldi dotorearekin, eta hortxe gazte kuadrilla bat lekukoa eskuan duela, eta bide istu batetik, justu horrela pankartaren zabalera ematen duen bide batetik, eta kuadrilla, esango nuke, majoa ikusten dela, atzean bigarren furgoneta ez da ikusten, eta atzean jende hilara luze ikusten da, beraz, indartxu, orain ere korrika. Gaztetasunaren indarra, Temperaturarena berria da ez da, aurreko ediziotan ez ziguten jartzen. Aurrekoan ez? Ez dakit. Agian bai, agian bai. Agian aurreko urtetan nik ez diot jaramonik egin eta urten agian kezkatuago nabil eguraldiarekin, baina ez nuen gogoan, eta asko gustatzen zait, korrikako furgonetatik egiten duten zuzeneko emisionetan jartzen duela, une oro ze temperatura egiten duen, ez? Eta orain ikusten dezakegu 12 gradutara daudela, eta gustatzen zait ikustea, nola temperatura gora eta bera egiten duten, eta nola aldatzen joaten den. Lau buru bat gato batean baino euskara gara. Ilargirik gabe marea gora, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Sibertikan mende baldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Bagizuen nora joango nitzaken gustora, Sarara, eguerdiko ordubiak amar gutxi aldera iritsiko dara Sarara, Lapurdira korrika, eta gustora egongo nitzakean, ze herri ederra izateaz gain, pentsatzen dut giro polita egon daitekela bai Saran, edo baita gero arratsaldeko 6etan Uztaritzen ere. Nere lagun batzuk badoaz, Tolosatik, erabaki dute hango kilometroa egingo dutela, eta gaurran arratsaldeko 6etan Uztaritzera joango dira, eta izu plan polita iruditzen zaite. Eguraldi dotorearekin dabiltza gainera, aukera ederra da, ze uste dut ez dakit bat ere, baina asteburu alderako edo hotza eta euri giroa eta torrela, eta orain ikusten dugu, hori ere polita, lekuko zeraman gazte kuadrilla, batzekoi begira, aldapagora joan dira, eta pankarta atzera geratu zai, eta uste du furgonetatik edo esan dietela, itxaron ze bestela denak atzean utziko ditugu, eta hori ere etzaigu komeni. Grabaketak direla eta ez direla guk arratsaldean nahiko horrela lanpetuta daukagu, baina uste duzu, Baionara arratsaldeko 8 eta 4 edo iristeko moduan egongo garela? Bai, noski. Ze Baionan ere korrika iristen denean parranda polita egoten da, Noski, non ez da egoten. Bai, ez dakit leku askotan, baina gaur arratsaldeko 8 aldera Baionara gerturatuko nitzake gustora. 8 eta 28 da ofizialki eman dioten ordua, baina badakizue pixat gora beratxoa izaten dela, eta lehen aplikazioa zaritu garela, aplikazioa ere baduela, korrikak, eta aplikazioan jarrai dezakezuela zuzenean nondik dabilen. Atzo barre asko egin genituen gure laguntaldean, ze ari ginen begira aplikazioan eta zuzenekoan, eta nondik ote zeilen eta Lizartzan. Lizartzatik zetorren Tolosaruntz, eta orduan begiratzen, nondik dabiltzan jakiteko etxetik noiz atera. Eta esan zen lagun batek, beti egon aldira hainbeste kilometro Lizartzatik Tolosara.
Gaiztoak zarete gero. Aizue, Garazi Kastaino prest dugu, eta tira, Garazi, konta iguzu hor erdizka entzun zaitugun horretan, aipatu dugu, Irurita inguruan ote zineten, ezta? Gaixo, bigarren kafeako lagunak, baztanen konexioak lanak ematen ditu, baina hementxe Iruritan entzun dut Julen aurreratzen, Irurita zeharkatzen ari gara, kontatzen ari nintzen guk lekun berrin egin dugula gaur kanpinean, eta goizeko 6etan martxan jarri garenean, termometroa 0 gradu batean zegoen, belatetik egin dugu gora, belateko tunelak eta N121 moztuta errepatu dugulako, beraz, korrikara indiztea oraindik ere zailagoa egin zegoen, baina laurtu egin dugu iritsi gara garaiz, eta bide horretan ere temperaturak 0 azpitik izan dira une osoan zehar, baina orain eguzki atera da, eta giro ederra ari du, gainera, Baztango laugarren herrian gabiltza honezkero, Oronozetik sartu gara, eta nabari da eskola mordoa dago hemen, aur eta ikasle mordoa, irakaslean ikusi ditugu adibidez, Doneste Bentzurrukoa ikasita daudela irakasle batzuk, soka bat ekarri dute, eta lekukoaren atzean soka luzatu dute, nolabait ikasleak eta aurrak atzetik txintxo joan daitezen. Giro paregabea Baztanen, zugarra murdin egingo dugu guk atxena bazkatzeko Asensio, eta eman dizuegu honen berri, beharrezkoa bada, seinale hobea dugunean. Eskerrik asko! Bazkariaren berri, emaiguzu, desde luego hori ere garrantzitsua izaten da eta korrikan, bazkaltzeko geldialdiak. Horixe Garazi Kastaino mesedez emaiguzu bazkariaren berri, eta estaldura orekatzen den enean berriro bate egingo dugu zurekin, eta lasaiago kontatuko diguzu nolakoak izaten ari diren, gaurko eguneko gora bera guztiak, baina egia da guztia eskertu egiten dela beti, eta uste dut gaur ere eskertu egiten duela, nola ez, korrikan lanean diharduen jende talde zoragarri horrek guztiak. Bestia bukatu zaigu. Goizeko 11:00 4 minutu segituan bate egingo dugu azken ordukoarekin, baina nik beste zalantza jarren nahi nuen mai gainean, eta azuk ere hemen parte hartzen nahi nuke. Atzo nire ingurukoen artean sortu zen alako eztabaida, ea zeintzen gure korrikako abestirik gustokoena. Eta hemen borroka dago, Korrikako abestien artean? Bai. Nik erantzun argi daukat. Hau ez da? Euskal Herria korrika. Tira Garazi Kastaino kelarazi digun eduki hau, korrika lehen aldiz barkatu Gartzaindainen. Korrika lehenbizik aldiz hortxe balkonetan eta apaingarriek lekukaldaketa Gartzainen lehenbizik aldiz ongi etorri korrikaren familiaren Gartzain apa Gartzain lehenbizik aldiz hemendik frontonetik beretik tipi txapa Gartzainen ere apa Gartzain pasatu zuen kilometroa Gartzain demora erra Gartzain euskaldune lekukoakin hause iritsi berri zaiguna. Goiuri, nik saiakeran jarraituko dut, abote da? Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Zein da bago, Juri? Bi erantzun ditut. Ados? Bat, benetako erantzuna, eta bestea erantzun polita. Para. Bai, zein nahi duzu? Polita. Biak. Bai, biak. Lehenengo polita esango dut, gero eitazkoa.
Nire korrikako abesti gustukoena Inigo, aurtengo edo edizio bakoitzean, edizio hortako korrikako abestia da. Hori da erantzun zuzena. Horrek esan nahi duelako, korrika iritsi dela, badatorrela, abesti berri bat badaukagula. Orduan, aurten, nire korrikako abesti gustukoena, unean unekoa eta aurtengoa, zetakeke egindakoa. Punkeraren fandango berri bat bezala. Horixe, eta 2 urte barru, ez dakit nork egingo duen, baina ure izango da gustukoena, eta 4 urte barru bestea. Vale, kontzeptua ulertuta goiuri. Oso ondo, honek merezi du, mesedez txalo bat. Orain egiazko nahi du. Orain egia, 9. korrikako abestia, bizi ganoraz. Hori da, nire gustoko. Benetan, nireare bai. La, si, do, re, mi, fa, mi, re. Uste dut izan zela akordiarekin ikasi nuen 5. edo 6. abestia. Laga erdara, bizi ganoraz. Hemen Maixa Deixiar, Alex Ardui, Kepa Junkera, hainbat jende bildu zen, baina, ze kantu ederra. Bizi ganoraz, 1985 kantua. Bai. Esango nuke urte hartan ikasi nuela nik soinuarekin jotzen. Esan behar dizut, nik ezagutu nuela, ze ni txikitan zaintzen ninduen Tolosako emakume horrek hainbat seme-alaba ditu, horien artean ezagutuko duzu Inigo, Irma Karrera, trikitilaria. Bai. Eta Irma Karrerak etxean trikitisa jotzen zuenean, abesti hau zen, askotan jotzen zuen horietako bat, ari zenean ensaiatzen, eta nik abesti hau. Noa zuk politikoki zuzena dagoeneko badakigu zein den denontzako, baina egiazkoa? Ez, nik egia esatu dizut, baina arte nik uste nire gustokona ontsi bertan jarri zuen Izaron azala, baina egia igual aurtengoa superatu dela, Aurtengoa oso ona da, bai, nire aurtengoa asko gustatu zait, eta argitaratu zutenean, inguruan, jendeak esan ziren, korrika egiteko zait iruditzen agian aina proposa, baina kilometro batzuk egin ditu korrikak, eta uste dut, Euskal Herriak erakutsi duela, korrika egiteko ere aproposa dela. Julen, goikutxea zurearen nahi duten zun? Duela ekitaldi pare bateko uste dut hitzekin edo izena zuena, urasko gustatu egitzaidan, eta gero daude betiko mitikoak Eganena, Tapia eta Leturiarena, horiek ere vintage, baina zoragarria dira. Big Beñat korrikako abestia da? Bai. Adibidez. Hau izango da Big Beñat, ez da? Eskazko transgenikoak ezenbakiak, bizirik mugagunik ez baitu euskarak. Nik ere zuekin bat egin behar dut, nire gustokoena aipatu dudan hori da, baina benetan aurtengo edizioko abestia oso egoki iruditzen zaidala, asko gustatzen zaidala, eta uste dut zetakek baduela berez euskal geografiari olako aitortzak egiteko, eta nolabait, zazpiak bat kontzeptu horretan sinisteko, eta uste dut horrek ere indarra ematen diola kantuari, eta ez dakit, badagoela zerbait oso indartsua kantu horretan, beraz, nik ere defendatuko dut, kritiken gainetik aurtengo kantua badela egokia. Baina entzuleok egokia bezain beharrezkoa da informazioari heltzea eta etxe honetan dagoeneko pretozkagu estudio zentraletan, gure lankideak informazioa gurera ekartzeko eta segituan saiatuko gara eurekin bat egiten. Entzuleok bagoaz estudio zentraletara, Lander Martínez lankidearen eskutik azken ordukoa gurera ekartzea. Lander Martínez, egunon?
Egunon eta egunon entzule guztioi, errespetua eta erantzukidetasuna sustatzeko prozesua jarriko dute martxan EHUn Jose Ramon Bengoetxea errektoreak mezu batean iragarri duenez, oro har jarrera positiboak badaude ere, horiekin bat ez datozen portaerak ere badaudela, nabarmendu du. EHU agora atari berriak aukera emango dio EHUko Unibertsitate Komunitate osoari errespetua eta erantzukidetasuna sustatzeko jarduera protokolo baten lanketan parte hartzeko, protokolo hori bitartekaritzan eta ikuspegi berrizartzailean oinarrituko da. Ekimen honek gainera ondare publikoa zaintzeari buruzko sentsibilizazio kanpaina bat eta espazio publikoaren eta propagandaren kudeaketarako oinarrizko arauak bultzatzea ere jasotzen du. EHUko errektorea Jose Ramon Bengoetxea Unibertsitate Komunitate osoari zuzendu zaio erakundearen barruan errespetua eta erantzukidetasuna indartzera bideratutako prozesu parte hartzaile horren abiarazte iragartzeko. Bere mezuan errektoreak azpimarratu du oro har pertsonen arteko harremanak errespetuan, lankidetzan eta harreman osasuntsuetan oinarritzen diren espazioa dela EHU eta balio horiek direla eta gure aktibo handinetako bat eta arrotasun kolektiborako arrazoietako bat. Hala ere aitortu du badirela aspalditik printzipio horiekin batez zen portaerak. Hilabeteak gaiago lantzen egon ondoren EHUk errespetua eta erantzukidetasuna sustatzeko jarduera protokolo bat lantzeko prozesua abiatuko du unibertsitatean. Tresna horren oinarrian bitartekaritza eta ikuspegi berrezartzailea egongo dira. Gatazka kudeatzeak eskatzen du kalteak konpontzea, ikaskuntza kolektiboa sustatzea eta komunitate loturak indartzea. Era berean errektore taldeak iragarri du ondare publikoa zaintzari buruzko sentsibilizazio kanpaina bat abiaraziko dela unibertsitateko bizitzaren kalitatean duten eragin zuzena azpimarratuz. Bestalde, iraungitako txertoen inguruan datu gehiago ezagutu dira, pasade martxoaren 3 osasun sailak aitortu zuen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 2025ko urtarriletik 2026ra 276 txerto iraungita jarri zituela Osakidetzak. Orain parlamentuak egindako galdera bat erantzunez, soilik 48 familiekin jarri dela harremanetan baieztatu du. Datuak kontrajarriak dira, beraz batetik eta bestetik jasotakoak. Gontzal Tamayo osasun sailburu ordeak bidez esan zuen, hasierako iraungitako 95 txertoei beste 181 kasu gehitu behar zaizkiela. Gainera datak aipatuta, zenbait familiek euren txertoen kartilak begiratu eta beste 106 kasu agertu ziren aurreko urteetan. Uribeko oesian, 2023 eta 2024an jarritako birus hirukoitzaren txertoak ziren, Debagoienako beste 17 dosi gehitu zitzaizkion ondoren zerrendari. Astelen honetan ordea Alberto Martínez osasun sailburuak parlamentuari idatzizko galdera erantzun du. Bertan, iraungitako txertoa jaso zuten pertsonetatik nork eskatu duen berriz txertatzeko argitzen da, 48 kasu aipatzen dira txertoen akatsarekin lotuta eta beste 6 erregistroarekin. Denak iraungitako txerto jakin batekin lotzen dira eta ez azaleratu diren beste kasuekin. 48 kasu horietatik 31 berriz txertatu ziren, 12 hitzordua jarri zitzaien, 4 uko egin zioten eta beste batekin ezin izan zuten harremanetan jarri. Kasu hauek Errenteria, Usurbil eta Donostiako Ondarreta eta Intxaurrondoko anbulategietan detektatu dira. Galdera hartan Lakuako gobernuari erantzukizunez galdetu zitzaion eta Alberto Martínezek ikerketa bat martxan jarri dela emaitzak eman dituela soilik erantzuten du. Eta amaitzen joateko, pasaden urtean greba egin zuten palistak larunbat honetan beragertuko dira Bilboko Deportibo pilotalekuan. Bizkaia pilotalekuko esleipena galdu ostean bide paralelo bat urratu nahi dute eta aste honetako ekitaldian auspoa jaso nahi dute. Korrika kulturalaren egitarauaren parte da. Bilboko Deportibo pilotalekuak palako bi partida jasoko ditu larunbat honetan. Gaubeka Gordon eta Fusto del Rioren artean lehendabizikoa eta Madareaga, Ibai Perez eta Maldonado Alkortaren artean bigarrengoa. Pasaden urtean Inpalarekin greba egin zuten palistak dira 8 eta orain bide paralelo bat jorratu nahi dute. Bertan ikusleen auspoa jasotzea gakoa izango da, aurrerantzean bide berria jorratzeko indarrak jartzeko, kirolaz gozatzeko modu bat bezala aurkeztu dute ekimena Bax Motion izenaren atzean. Larunbat honetako lehen partida izango da, aurrerantzean gehiago izango diren itxaropenarekin. Goizeko 11 eta 8 emateko trafikoan ez dugu bestelako aipagarririk, lasaitasuna uneotan euskal errepidetan, beraz seinalea bigarren kafeko lankidei itzuliko dizuegu. Eskerrik asko Lander Martínez, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe, naiz irratian guk aurrera jarraituko dugu entzuleok, gure hurrengo gonbidatuak aurkezteko. Zaharrak begiratzen guziok gaude denok kaste Iadaztu dugun zerbait
gara ospatzen. Nola heldu duela 30-40 urte min asko eragin zuen gai arantzatsu bati? Jendeak hitzigi nahiko ote du horri buruz. Bereziko ote du orduko bizipenak jasotzen dituen oroitzapenen kutxa zabaltzeak. Antzeko galderen bueltan ibiliko ziren agian, jarraian landuko dugun gaiaren inguruko dokumentala ondu duten sortzaileak. Urretxu Zumarraga inguruan kokatuko gara eta 80ko eta 80 hamarkadako hamarkadetara egingo dugu atzera. Heroina eta iesa. Belaunaldi gazte bateko 115 pertsona hil ziren aipatu herrietan. Norbanakotik haratago, gizarte osoari eragintzion zerbait izan zen. Ane Zufia horren ideia bati forma eman eta hutsune handi bat dokumentala aurkeztu berri da eta Alex Areizaga zuzendaria eta Aritz Ormazabal argazki zuzendaria gonbidatu ditugu bigarren kafera gaiaren inguruan aritzeko. Alex eta Aritz, egun honetan ongi etorri. Eskerrik asko. Egunon. Zer modu zarete? Ondo. Bai, lehen urratsak ematen, aurkezpena eginda konta iguzue, ze nola joan zen, ze sentsazio nolako eguna izan zen? Bai, egia esan egun berezia izan zen, azkenen, sarrerak segituan saldu ziren, ikusi izan, ikusmine bat zegoela gaiaren inguruan. Zuk aipatu duzun bezala galderak bat zeuden, baina erantzunak ikustea falta zen, ez? Eta bagenuen guk aurretik zalantzaia aretoa betetzeko gai izango ginen, jendeak hitz egin nahiko zuen gaiaz, ahaztu nahiagoko zuen. Eta ikusi genuen, nik uste, Zaritz, guk uste baino behar handiagoa zegoela kutxa hori ireki eta min horiek askatzekoa, ez? Azkenean, 6. emanaldia ere antolatu du udalak, 5. eta 6. orain, eta sarrerak ere saldu dira, guztira 2000 ikusle inguru izango die Zumarragan gerturatu dienak, badakigu bai Zumarra urretxukoak, bai kanpotik ere etorritakoak, eta barrera ikusgarria izaten ari da, ez? Esango zenukete, lan ausart bat egin duzuela? Aritz? Hala esaten dute, hala esan digute, nik ez dute nire buruan mintzate ausardiarik ikusi, edo sumatu lan hau egiterakoan. Bai elkarrizketatuak, implikatuak, eta familia artekoak eta lagunak kamera aurrean jarri direnean, haiek bai jokatu dute ausardiaz. Esan dugu, Ane Zufia horren ideia bati forma eman diozuela nola baitere, konta eguzue nola izan zen Anerekin lehen harreman hori eta nola joan da proiektua forma hartzen? Ane lehenagotik ere ezagutzen dugu, herriko Urretxu Zumarragakoak gea, eta lehenagotik ezagutzen genuen laguna ginen, eta ideia neke karrera amaierako lan bezala intzon bideo txiki bat, mini dokumental bat, edo elkarrizketa batzuk eginaz herriko hainbat pertsonei, gai honen inguruan, heroina eta iesaren inguruan, eta ikusita horrek sortu zona, YouTubera igozon, bideoa eta bisita asko eukizitun, eta asko komentatu zen kalean bideoa, eta ikusita horrek izan zuen eragina, horre jarri ginen lanean. Nola baitere, esan dugu, 80 hamargarreko hamarkadetan gertatu zen zerbaiten inguruan hitz egiten da, urte asko pasa dira, Alex, orain izan da, honetaz hitz egin den garaia, ez dakit, izan da nolabait ere sapai bat hautsi eta jendeak, ez dakit, dokumentalaren aitzakian edo bilatu du helduleku bat lasai honi buruz hitz egin ahal izateko. Izan da helduleku moduko bat jendearentzat. Bai, nahi gustatzen zait Anek aurkezpenetako batean erabili zuen espazio seguru bat sortzearen ideia, ez? Eta hala sentitu dugu azkenean elkarrizketaturen batek komentatu digu berarentzako sanazio ariketa baten hasiera izan dela eta gure helburua hori izan, ez? Lehen aipatutako gaia edo kutxa hori ireki eta behingoz jendeak hitz egiteko beldurra galtze hori. Azkenean bai 40 urte pasatu die, baina oraindik oso min berriak dira, ez? Hutsune horiek oraindik oso presente daude kalean, eta bagenuen beldurra jendearen minak asaldatzen hasi eta zentzua izango altzuen, ez? Zerbait etarako balioko zuen.
orain ikusten dugu elkarrizketatuei kalean gelditzen diete, eskerrak ematen dizkiete, jendean egarrez joaten zaie, bai ikusi dugu behar hori bazela nolabait, garaiura erruri gabe gogoratzekoa, garaiura minarekin baino gogoratzekoa ere, ez? Orain arte jendeak etxean, bakardadean eraman duen mina izan da, ez da izan etxean hitz egin dena, ikusi baititugu familietan nola ez den hitz egin gai hauetaz, eta elkarrizketatu batzuen familietan ere ez? Eta bai nolabait, nik terapia kolektiba esaten diot, baino badirudi behintzat gurean horretarako balio izaten ari dela, ez? Jendeak kalean horretaz hitz egiten ari da, jendeak hildakoak gogoratzen ditu, jendeak gertatu zenaz hitz egiten du, eta nik uste dokumentalak bai asmatu duela nolabait ez errudunik bilatzen, ez ardurarik bilatzen, baizik eta saiatzen kontatzen zer gertatu zen, zenbat sufritu zuen jendeak, nola bizi izan zuen hori, eta listo, ez? Ez gera saiatu hortik haratagoko ikerketa batean ardurak edo aipatu erruak bilatzen. Ez dakit nola izan zen prozesua kontatuko diguzue, baina elkarrizketatu izan zitezkeenekin hitz egiten hasi zinenean, nolabait ere ate joka edo hasi zinetenean, pentsatzen dut bertigo puntu bat ere egongo zela, beldur puntu bat egongo zela, ea, zenolako erreakzionatzen zuen jendea, zer erantzun jasoko zen dituzten. Bai, eta ateitxiak ere aurkitu genituen eta asko, ez hor zerrenda bat osatu zen, 115 pertsona hoiena, zerrenda ez da publiko egin, eta simplemente arazoa kuantifikatzeko erabili edo baliatu nahi genuen, eta zerrenda hori egin zuen pertsona, garaiko pertsona bazan, bere inguruan eta jende asko galdu zuena, eta bera izan zen gehien bat, familia askorekin eta kuadria askorekin hitz egin zuena, eta berak aurkitu zituen ateitxi asko, jende asko ez zuena parte hartu nahi, beste batzuek parte hartu zuten, baino aurre elkarrizketa gixan, guri informazioa emate aldera, baino gero ez zuten kameren aurrean agertu nahi izan. Orduan, orain bai ikusten dugu aldaketa, ze jende asko ari da komentatzen ere zepena ez direla nere gana etorri, ez? Baino, aritzek aipatu den hau sardia hor dago, ez? Lehen inorrek etxekien hau nola zertara bihurtuko zen, ez genekien hori aurkeztu eta jendeak zeharrera izango zuen, akaso jendeak esango zuen, ospera, ez gogoratu, ez den nahi honetaz hitz egitea, edo akaso gertatu den bezala, jendeak ikusten du, ez geralari tratatzen orduan heroinan ibili zirenak gazte malapartatu batzu bezala, baizik eta, leku eta une okerren aurkitu ziren eta ez jakintasun handiarekin aurkitu ziren pertsona bezala. Orduan, orain bai aldatu da nolabait egoera edo testuinguru hori eta jendeak aurkitu du modua eta bildur hori galdu du, ez? Baina hau egiten ari ginela, emakumeekin ere hori gertatu zaigu, emakume bakarra agertzen da dokumentalean, baina aurre elkarrizketak egin genizkien emakume gehiagori, naiz eta gerora ez zuten agertu nahi izan, ez? Orduan, lehen bazegoen bildur bat, ea honek zerbaitetarako balioko zuneaz, zertarako ari ginen bazterrak nahasten, eta bildur hori, azkenean dokumentalean ikusi baino, dokumentalean ez dagoen horretan soma daiteke, ez? Mezu, testigantzak gordinak dira, irudi gordinak ere badaude, baina dokumentala ikusteko aukera izan dugu, eta aurpegiek ere, plano laburroiek ere, asko transmititzen dute, asko esaten dute aritz, hitze zentzuten ez den ere irudi bidez transmititzen da. Bai, garai hartako irudi asko ez ditugu, Telefrisko Bilboko San Francisco auzoko telebista batek utzitako irudia batzuk badaude, baina orokorrean, ez da erreza garai hartako irudiak lortzea, ez? Horregatik, garrantzia eman nahi izan diogu, benetan egoera bizi izan zutenen pertsonei eta haien lagunak eta familia artekoei benetan sentimendu horiek adieraztea edo harrapatzea nolabait plano itxien bidez edo primerísimo plano horien bidez, ez? Eta askotan hitzez esan ezin dan hori, irudi bitartez transmititzen da, eta pertsona horiek, kameraren aurrean zuen pertsona horiek, garai hori gogoratzen hasten zianen, eta gai hontaz hizketan hasten zianen, beraien aurpegiak asko esaten du, eta nik uste hori transmititzen dela iruditan.
Alex, zuzendaritza egitearekin batera gidoia ere zuk idatzi duzu, ez dakit hasieratik nahiko garbi zeneukan ze hildotatik joango zen, edo jasotzen joan zareten materialaren arabera pixka bat joan zara, improvisatzen ez da hitzakaso, baina pixka bat egokitzen jasotzen ari zineten materialaren arabera. Bai, nik konturatu naiz gu autodidakta gera gai honetan, eta sekula hasierako gidoi batek ez duela antzi bukaeran agertzen den lanarekin, ez? Beti saiatzen naiz, pentsatzen horrela egingo dugu. Baina gero, azkenean buelta asko ematen dizkiogu lan honetan ere 8 urte eman ditugu, Aritzek aipatu dituen irudi horiek berriki lortu ditugu, orain arte etzeuden digitalizatu edo Euskadiko Filmotekan etzeuden, orduan aldatzen joan behar izan gara, mozten material asko genuen elkarrizketatatik, baina azkenean ordubeteko produktu bat edo motzagoa lortu nahi genuen, eta Aritzek esango du, baina nire arazoa da, nik ezakitela mozten. Orduan behar dut ondoan, jendea gure iza zorrotzekin, ez? Bai genuen argi pixka bat, alik eta irudi osatuena eman nahi genuela, bai utzi ditugu hainbat gai kanpoan, orduetan ezin da guztia kontatu, baino bai saiatu gea aspektu asko ikutzen, hau da, heroina nola iritsi zen, jendea nola hasi zen konsumitzen, ze arazo ekarri zituen heroinaren menpekotasunak, arazo horiek nola bizi izan ziren etxeetan, eta gero, bigarren partea, iesa nola etorri zen, ez? Azkenean hor baitaude heroina eta iesa, askotan lotu egin direnak, baina, bi arazo independiente ere izan daitezkenak, ez? Orduan, saiatuak gero iesa nola iritsi zen familitara, nola egin zitzaion aurregoera horri, eta azkenean utxune hori nolakoa izan zen. Hori pixkat kontatu nahi genuen. Gidoiak bestelakoan buelta asko auki ditu, gero ofa hotxarekin ere bueltak ibili ginen, nola kontatu, azkenean protagonista Ane Zufia Urbera da, hanek familian bizi izan duen utxune horri tiraka egiten duen bidea kontatzen du dokumentalak. Han ere, Aritzek aipatu duenen artean oso persona ausarta izan da lan honetan bere burua sartzen, eta horre ere, haneren bideari eman nahi genion narratiba goxo bat, ez? Zuk aipatu duzun bezala, gaia oso krudela da, kontatu daiteke mila modutara, ezagutzen genituen lanak ere, pixkat estereotipoetatik gehiago jo dutenak, garaiko punk edo rock radikal musikala edo hor badaude gai desberdinak gu kanpoan utzi ditugunak, ez? Pixka bat goxotasun horri tiratu nahi genion, jendeak bere bihotzetako ateak ireki izana, beraien minetara sarbidea eman digu ordu mina hori, goxotasunez landu nahi genuen, ez? Orduan, ideiak hortze den, esan bezala gidoiak ez du inungo zerikusirik hasierakoarekin. Aritz, gure izelan hori egitea erraza izan da? Alexi nolabait ere egoak moztea, nolabait esateko? Bai, ohituta gaude elkarrekin lanean, eta inungo komplexurik gabe, ez? Komplejorik gabe. Batak besteari esaten dio kendin behar da, ez zer, eta ez dago hortan arazorik, eta lana urte askon zehar egindakoa izan da. Gure lankide zena, gure artean ez dagoen Aritz Berasategi bai horri bilizan, eta oin dela urte asko izan zan hori, oin dela 5 urte ingo genitun montaiak. Montaia ezberdin asko egin genitun, eta proiekzioak egin, gure ofizinan, eta ikusi, hola, ez da funtzionatzen, hau aldatu behar da, aurrera atzera, eta hainbat montaia egin genitun. Nik ezak izen bat, baino pilo bat. Bai, nik uste nik ikasi deten edo erakutsi daten gauza garrantzitsu badala egile bezala, ezuk badakizu zen material dezu, baina ikusleak ez daki. Orduan, akaso zu faltan bota dezakezu sartu ezun zerbait, baina horrek ez du esan nahi ikusleak faltan botako duenik, ez? Eta hori niri barneratzea kostatzen zitzaidan zerbait da, ez? Azkena zuk informazioa dezu guztia sartu nahi dezu, baina ezin dezu ere egin lan aspergarri bat, horrek ez baitu bere helburua beteko, ez? Orduan, bai, Aritzek esan duen bezala, nik uste oso aspalditik ezagutzen geha, bakigu bakoitzaren mugak eta zein dien, eta egoak atxearekin eta egoak atxe gabe moztea garrantzitsua da. Aipatu dugu, 80 hamarkadaz ari garela, 115 eriotza eragin zituen zerbaiti buruz ari gara, zuek bertakoak zarete, 80 hamarkada ingurukoak izango zarete,
ez dakit, modu zuzenean edo zeharka gaiaren berri, akaso gaiak erasan ere egin zaituzte, zuentzat erraza izan da? Lan hau egitea, bertakoak izan da, diot. Niretzat bai. Nik oso gertu ez dute bizi izan galerarik edo eta alde hortatik ez da komplikatua izan, ez zite gehiegi eragin. Guk nik pertsonalki umetan bai entzuten nola kontuz jeringakin eta kizer eta bueno, hortze bilen, ez? 80. hamarkadan o 90. hasieran edo erdira behintzat, bazegon beldur hori eta bueno, da ikusten genuen. Baina bueno, nire partetik hori lan egitea erreza izan da. Bai, nik uste zailtasuna etortzen dela astezearen jendearekin hitz egiten eta ikusten dezunean barruan zenbin dagoen, ez? Hor ja konturatzen zea ez dala beste lan bat, ezin dala beste lan bat izan. Guk adibidez, Gerra Zibilaren inguruan lanak egin genituen, osotara Urritxu Zumarra Gabiria aldean 100 bat elkarrizketa egingo genituen, eta oso desberdina zen sentimenduen trataera hori, ez? Jendeak nolabait jada atzerago zuen min bazen, batzuek ezain zuzenean bizitakoa, eta parte ere arrotasun sentimendu bat bazegoen, naiz eta bando galtzailean ibili, beraien senideak zer bizi izan zuten kontatzerakoan, ez? Kasu honetan ez zegoen arrotasunik, kasu honetan lotxa zegoen, kasu batzuetan mina ere zegoen, orduan, zailtasuna nik uste gure aldetik nik ere aritze bezala nik ez dut bizi izan etxean, entzun dituzu istorioak, eta hor badago ere hitz bat nik uste denok erabili eguna noizbait ez jakintasunetik eta jonki hitza da, ez? Denok genekin jonki bat zertzen, denok genuen ere irudi estereotipatu bat jonkiarena, baina benetan hasten zeanean hortaz ikertzen eta hortaz galdetzen, jonkiaren irudi hori apurtu egiten da, ez? Jonki hitzaren atzean dagoen pertsona ikusten duzu, pertsona horren normaltasuna ikusten duzu, etzela zugandik desberdina, eta hor badago ja astezean mundu batean sartzen on zailtasunak hor etor daitezken, ez? Aurkitzen ari zean horren trataera ematerako orduan. Une batean esaten da nolabait ere mundukulako leiho bat ireki berri zela garai hartan, frankismo osteko urte hartan eta akaso mundua gehiegi bizitu zutenak ere izan zirela, ez dakit testigantza horiek esaten dutenak, hauek orduan tartean zebilen jende hura, zuek lehen ere ipatu duzu ez, ez jakintasunaren ondorioz izan zela, gero badago baita ere osasun langile bat kontatzen duena garaiaiek nola izan ziren ospitalean, gizarte zerbitzuetako langilearen testigantzak ere badaude, aitortza moduko bat ere bada lan hau? Aitortza zezentzutan? Esan nahi dut, alde batetik badago ez, errua kentzea edo lesan duguna ez, nola baita ere bazirela ez jakintasunaren ondorioz gertatu zela, eta gero osasun langilea, ospitaleko langileak, gizarte zerbitzuak egindako lan horren aitortza moduko bat ere izan nahi du. Bai, nik atzo bueltak ematen izkion eta betxatzen hon mezuetako bat dala ez daukezuten errurik. Aitortza hori, ez? Esatekoa, ezin izan zen duten ezerrez egin, orain gertatu izan balitz berdin gertatuko litzateke, pandemiarekin gertatu zen, Covidarekin, derrepente iritsi zen, inorrek ezagutzen ez zuen gauza bat, alarma sortu zen, akaso Covidarena beste modu batera kudeatu zen, ez nahi sartuko gai horretan, baino ez jakintasun bera zegoen, bildurra zegoen, kalean, kasuak ematen hasten ziren, nik uste dut, kasu horiek periodikoetan agertzen zian, Zumarragan bat agertu da, edo Hondarribien bat agertu da, edo larritasun egoera bat sortzen zen. Orduko egunkarietan ere, ikusten baldin bada, IESaren kasuan, ematen da, Elgoibarren IES kasu bat dago, Donostian 2 eman dira, larritasun bera dago, ez? Atzerago joan da, heroinaren kasuan, aipatzen dute elkarrizketatuak, drogak iristen hasi ziren, frankismo amaitu zen, halako batean mundua ireki zen, esan dezun bezala, mundua zedan nahi genuen, drogak iristen hasi ziren, mundu guztia hasi zen droga probatzen, beti ere excepzioekin, baina eta halako batean ikusi zen heroina etxela beste drogen modukoa, ez? Inorrek etxekien horrek, gaur egun badakigu heroinak menpekotasun handia sortzen duela, orduan inorrek etxekien hori. Orduan, nik uste dut, pixka bat, esan dezunaren hildotikan, bai lortu degula,
jendeari zama hori kentzea, ez? Esatea, jo, ahal izan zenuten guztia egin zenuten, ezin zenuten gehiago egin, etzen ekitelako nola egin. Orduan, kendu zama hori ez sentitu errudun, ze, ospera, oso egoera zai batean guztia eman zenuten, ez? Eta gaur egun oso neri behintzat ulerkaitzak edo ikusten zaila zaizkiten egoerak dira etxe barruan benetako tragediak bizi behar izan ziren, Zumarragan badira 4 seme-alaba galdu dituzten familiak, 3 galdu dituztenak, eta galdu aurretik ere nola kudeatu heroinaren menpeko diren seme bat, 2, 3, 4 dituzten familien egunerokoa, ez? Orduan, bai, nik uste dut, kendu nahi izan diela zama bat pertsonei esan ez behitu. Ala izan zenutena, esan dako, ala izan zenutena egin zenuten, eta sentitu errudun gertatu zenagatik, ez? Dokumentalaren inguruan gehiago erariko ginateke, baina badaki aurkezpen fasean dela, beraz, entzulei gonbideapena luzatuko diegu, egiten diren aurkezpen saioetara hurbiltzea alden neurrian, zentzu horretan, esan dugu lehen aurkezpenak egiten ari zarete, ze bide izango du, epe laburrean dokumentalak? Bueno, Zumarragan 6 emanaldi egingo dira, gehiago ez badira, eta hortik aurrera, udalak interesatuta dauden udalak kontaktatu dute gurekin jada, eta bagoaz lotzen, poliki, hainbat herritan emanaldiak, baina haindikan ez gaude egutegi bat esateko modun, ez gaude, baina etorriko dira, eta espero dugu Euskal Herri guztian, aldegun leku guztitara iristea, esan bezala, Zumarra aurretxungen gertatu zen historia hau, trasladagarria da Euskal Herriko edozein herritara. Bai, esan Aleix? Bai, eta hor dago beste gai bat aipatu digutena, dala ikastetxeetan lantzeko moduko eduki ere badela, ez? Akaso adolescentziako ikastetxe institutoetan edo delakoetan, azkenean drogen inguruan hitz egiten duelako, kasu honetan heroinaren inguruan, baino errealitate ez ezagun bat trasladatzen dielako gaur egungo gaztei, eta beraiek izan daitezkelako ere, akaso munduaren irekiera honen aurrean, informazioa behar dutenak, ez? Gero norberak bere erabakiak eta hartzerako orduan, mintzat informatuta egon daitezen. Eta bai, orduan hori ere, bide hori lantzekotan gaude, aritzek esan duen bezala, azkenean irutxe zaigulako solan zabalgarria dela, beste herrietako jendea etorri da ikustera, eta aipatzen ziguten nola Zumarrako protagonistak entzuten ari ziren bitartean, beraien herriko protagonistak irudikatzen ari zirela, ez? Orduan, historia partekatu bada, min partekatu bada, eta errehabilitazio ariketa ere akaso partekatua izan behar da. Entzule esango digu, utxune, bai, Juri esan? Txata ez dugu irakurri eta txatean hemen idatzi digute, herritar batek Gorkak idatzi du, sold out eta 4 aldiz. Eskerrak zuei, eskerrak eman nahi dizkizuela, berari 2 sanide hil zitzaizkiola, eta eskerrak eman nahi dituela, ikusi duela noski dokumentala, eta horixe doak izue, eskermezua. Eskerra Gorkari ere. Hemen bota du, igual podcast bat izan daitekela, lehen hori bota du, kakaintzonako sortzaileak hemen izango genituela, eta, hortxe... Ezagun dugu Gorka ere, bai. Hortxe amua bota dizue bintzat, zue jagin ezazuen. Eta esango dugu Gorkari esan, 6 sold out izan diela, ja. Eta gehiagora joan daitekela, Gorka, beraz, adiegon. Sandagoa, utxune handi bat dokumentalaren sare sozialetako perfiletan ere pentsatzen dut informazio hori zabaltzen joango zaretela, etorriko diren proiekzioena. Aleix Areizaga eta Aritz Ormazabal, eskerrik asko, utxune handi bat dokumentalaren ingurukoak azaltzeagatik, eta behon dizuela, basiran esan duzun bezala, tabua izan den gai baten inguruan, hitz egiteko espazio segurua sortzeagatik. Eskerrik asko, zuei. Mi esker. Denbora galdu nau nekatu honen hibernazioa
zerezarekin urtzera nola denbora galdu nau
presenteko gongo jala. 20 zentimoko txamponak, mesez, 20 zentimoko txamponak jendeak utzi deitu, bota deitu, 20 zentimoko txamponak inalezu etxe bat bukatu erosten, orduan garrantzitsua. Gutxietxea dagoen beste gauza bat, hemen apuntatutela, Julen gutxietxea dago, hemen, bigarren kafean, ematen duen saltxarekin, da pertsona bat, nik ustet, gula botatikan, zentzunena, interesgarriena, berarekin bigarren kafe bat hartzeko, gehien aldezunek hasi beraetaz, eta ez dugu baloratzen beste Julen. Barkatu, Julen ez duzu baloratuko zuk. Nik nire bizitzan erabiltzen duan esaldi. Igual, errepikatunetako bat da, Julen bat dago gure bizitzetan, eta bi baleude gure bizitza hobea litzateke. Ni Julen naiz baita, bazpare, ez dizuet. Zu bakarrakin nahikoa deu. Eskerrik asko, Bai, Julen, hitzei perfil bajuko bateko azeala, alde hortatikan, ez dezule inbestera guzteta. Alare gauzat esango izute. Zuk Julen horreinik deskubritzeko margen handia daukan izeberjaren punta ikusten ari zara. Julen, hemen iritsi zenean nik esanien lankidei, Julenek ematen du oso zintzoa, oso teak eta, baina kabroi bada. Bakizu ze pasatzean? Daztiozu ikusten. Horregatikan garrantzitsua izango zala, bazkari bat itea, eta horregatikan gainbaloratuta dauden gauzetako bat, bazkari bat egitea, bazkari bat antolatzea zure laneko lankideekin. Gainbaloratuta dagoela. Bakizu zer dagoen gainbaloratuta? Zue. Gainbaloratuta dagoena da. Nik ez dut zure, Zure lankide bati gonbidapena luzatzea, eta honek aitzaki bezala jartzea kakalia daukala. Euna, nue? Ez dakit zer aipatu honen inguruan. Ni minduta nago. Nik pentsatzen nuen pasaden astean elkarrekin bazkalduko genuela. Nik pentsatzen nuen, Julen Unanue, iristear zegoela. Ze ez pentsa. 5 ordu lehenago abisatu zigunik, ez zela etorriko. Ez. Nik pentsatzen nuen ja bidean zegoela, eta han non esaten duen ez datorrela gure gana. Bueno, por alusiones, komentatuko dizuet, gatu gian ordu batetan, ordu batak eta hogei, inor ez zen dikan kalen, ni neon izardi beten, neon gaixo, sukarrekin, eta erabakin nungo juri izatea, juri, ez baizu importantzungo bazkaria. Zen juten izen tokita, nahiagoet gehitu, baina ikuste bat, ken ningotela hor, zue giroa okertu ingo izutela gaixo nolako? Lasai, onartzen dugu. Ikusten zaitugu, osatuta zaudela. Beraz, Astea pasa, urrengo batean berriro ere antolatzen dugunean bazkari bat. Hori ikusteko dago. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Ni bere alde aterako naiz. Behin egin dezakezu hori, Te amo. Bere alde aterako naiz. Egia da, behin egiten balin badu, behingoa balin bada, dena ondo dagoela. Hemen ezagutzen dugu gure lankidi Imanol González Gurrutxaga, horitako bat baino gehiago egin dituena. Zer Julen? Nik uste dut ezagutzen dudan gutxian, Julen egolako gonbidapen bati ez liokela muzin egingo, ondo balego. Ni ere nahiko ados nago, horregatik ez diot. Nik uste dut enion ez da ere... gaizki zegoela. Enion idatzi ez da galdetzeko ea hobetu zen urrengo Txatean, niri ere eman dizkit kalabazak. Zitarritzen, Bastante... Niri ere eman dizkit kalabazak txatean aipatu dute. Ez mutila doneska da. Ez dizut esango. Da, jakiteko ze kalabaza motazian. Ez dizut esango. Beste batik jongo behaz. Nik badaukat. Gainbaloratuta dago edo ez dago ez dakit ergonomia. Osa, Unanue dago, metro bateko alki batean eserita, gero okertuta mikrora iristeko, pixkat horrela. Gaztea da, lasai. Unanue, alki igual pixka geizte balin mazu, ze iztarrak ez zaizkizu kabitzen maian. Ostra, beste gauza dago, ez. Guen ez dakit mikrofona noa jarri. Hola, ondo da. Hore omar du buru. De hecho, laukiko, dale? Ondo. Jarraitu. Polemika nahi dugun zabaltzen? Polemika zabaltzen. Jarraitu behar du Omar Montes eta G.C. Reyes entuten edo. Bestatik jungo beha, venga ba, kritika neulako, txaranga gainbaloratuta dago, bale? Txaranga, ez dut esan gaizki daola, baina txaranga iritzen zait dala. Zer? Gauza bat, mundua geldi ditea txaranga da honen. Ondo dago, ondo pasatzet, iritzen zait herria altxa itaula, baina, txaranga ez da zara hemen munduko gauzeko bena. Barkatu? Barkatzei zut. Barkatzei zutela, Juli, con lo que te quiero yo, baina... Txaranga... Txaranga? Aztazken bate, lana eta goizuko ordu bitan txaranga dago, jendea txaranga juta. Zein da, Julen, ze arazoa edo ez dakit arrazori badagoen, Botella zutokaio. Komentari horren funtsa edo oinarrian zer dago?
txarangen repertorio etzaizu gustatzen edo txaranga orokorrean etzaizu gustatzen? Ez, txarangan repertorioa gusta zait, abesti politxa dira. Ne txaranga gusta zait, ez nahi targigatzeak egin balorauta, esan nahi dut gustatzen zait, baina balora gehiagizkoa. Igual pixkat eskutati joan zeigula. Hoi da. Bai, orain dagoela txaranga. Larun batean, ez dakit, ornodun narrastien kolektibo bat elkartzen da eta txaranga ekartzen du. Zure kuadriako Mikelen despedida eta txaranga dakartzu. Eta hori geizkiru ditzen zaizu? Igual pixkat gehiagitxo. Osea, hau da, bida, janari bat. Esaiazue janari bat tarteka gustora jaten duzuena, baina maiz jateko pixkat, Arroz beltza. Arroz beltza, gaur bazkaltzeko, bihar bazkaltzeko, etzia faltzeko, zeitezu, nazkatu. Ja, gehiagi. Zut pixkat txarangarekin hori igual bai pasatzen dela, eta nik txarangan jotzen dut, txaranga zalea naiz, osea, uste dut, unanu ere horti dagoela, baina pixka bat... Uste, inio garrazia mandit. Akaso bagaude Euskal Herrian metro karratuko txaranga gehien dagoen herrian? Hori ere egia da, Atzo korrikan, nire lagun bat etorri zen, lagun getariar bat korrikan zebilela, eta zei, baina, lau txaranga zuen, harik ez, bueno, zien bi momentu tan agertuana bakoitza, eta orduan lau bider ikusit ez duta. Bale, esan nien, baina egoteagatik, badaude, Tolosan lau eta gehiago. Barkatu, baina, zu etorri zara gaur goizan ona esanez, ze ondo atzo txaranga. Baina hori iruditzean polita, korrika dator, festos ondia da, Tolosan txaranga bat, nortasuna, herria, bai, ez dut garbi ikusten, larun bateroko txaranga joera hori. Adibidez, gure herri hontan. Gusta ez egu, bai, gehiagizkoa da, dio baita. Geha pixkat, gu ere, ni neo ere, banaiz pixkat txarangarekin kolonizatzailea, bai, joan ginen kuadriako bat ondarruko neskatekin ezkondu eta ondarrura txarangara eman genien, bai, gauzat dio dan bezala, bestea esan diezazuek, ez? Inauteri guztaizkigu, bai, politxa dia, baita, inauterik aste bururo izango bazean, buruko menik emokatuko denun. Claro, barrantzitsua baita, pausa bat ematea, txaka, ez da? Janerekin... Esan duzu, pausa bat ematea, txaka. Pausa bat atxaka. Pausa bat, pausa bat, gero bi aurreaka, pausatez, erderaka da inoiz. Janerekin hasi gaitziten, ordu ni beste autoko izuet, bakit hemen kritika asko jasitutela, baina xuxia, gain balora dauta dago. Mundu guzti gustatzen xuxia, nire lagunei. Mundu guztiari gustatzen nahi xuxia, baina inguruan ez, Zuei dene gustatzen xuxia. Igual zu modernikitaz ingurutaz azodelako. Zuzo ingurauta Zertazo ingurauta zu? Era nire galdera. Baintxe zuetaz. Zertazo inguratuta zu? Beste batekin, gainbalorauta ona, edari mundu sartuko geha. Ardoa, iritze zait, daukala, errekonozimendu bat, ez dulen beste merezi. Goixua, baina edari askoz goixua, Gain rekonozimendu badaukala ados nago. Ez dut esango, ardoa merezi duenik, edo ez, baina badagoela ardoaren inguruan ez dakiz zer, ardoko bat edozi momentuan dela una eta ez dakiz zer, nigor zurekin ados nago. Ez que, ni guztet Julentanik beste sekzio bat inbarko genula, zentan ados gaude, osea, mucha klase, Julen, guzti. Ardoa gain baloratuta dago, baliteke, bai. Bai. Ez du majoko asko, nuken hemen apunta Inigo Asensio por las bromas, baina ez dut esango. Beste atik jungo geha... Beste esango izut. Vale, esan. Gain baloratuta egoteko, baloratu egin martzeituzte. Zu baloratuta konsideratzea, hemen. Nire atletikan bai, Nire atletikan, zera, mi pana. Ez du galdera hori erantzun nahi. Tatuajek. Tatuajek daude gain baloratuta? Tattoos. Tatuaje daude de lo más charca que he visto en mi vida, benetan. Bastante zingira, nire ados. Tatuajeak orokorrean zingira dira? Ite dazu tatuaje bat, zure familia nomenez, gusto, la txikia, venga, baino, zukitezu tatuaje bat, beso guztia, tigre batena, guai gatzarako, zait... Ados. Junior Romatetek. Hortik ez. Beste entzule batek dio. Kafea dago gain baloratuta. Gauzat esango izuet, horrera ados nago. Kafea dozke bi arazo bat. Oso kafe txarra hartzen dugu orokorrean, eta gero, kafea ona joaten garenean, pixkat flipatu egiten garela. Falta da pixkat klase ertain bat kafearekin. Kafea ona, €4 pagatu gabe, eta ez dakit, jatorrizko kafearen, DNA-aren ziurtagiririk erakutsi gabere kafea jartzea. Niretzat guztiz gain baloratuta dago, ze gaina ez da bakarrik produktua bera, baizik eta kafearen inguruan sortzen den guztia.
Kafea da zure eguneko momentu onena, edo niri ez hitz egin kafea hartu aurretik. Kaferik hartzen ez badut ez naiz pertsona. Zaporaletik bai, baina gero kafeak asko laguntzizu. Hori beste gauza da. Eta hori baita baloratik marra kafean. Laguntzen dizu baita ere... Nik uste dut, esaldi hori gaizki dagoela planteatuta. Kafe hartu gabe ez iezadazu hitz egin. Ez, goizean ez iezadazu hitz egin. Ez kafearekin eta ez kaferik gabe. Badago jende bat, daukana energia bat goizean, eta zentzaizuna hitz egiten, goizeko 8:00, biripapum, bam, babum, bam, babum, utziko jazu pakean, mesedez, ez detela nere burua aguantatzen, zurea nola aguantatuko ba? Ino, pegatzizulako pertsona bat izatea. Baietz, total. Besteon errua da zuk zure burua ez jasatea, goizeko lehen orduetan. Ez, baina ikasi behar dugu gainontzekoen beharrak errespetatzen. Nire beharrak dira, utzia zuepakean. Bueno, denboraz zemuz goaz, nik uste reflexio txiki bat. Baina pare bat pasa gaitezke, lehengoziatuko dugu hau. Bale, nik hausarketa neko uni lehenago, eta gero jaitzete duzu. Enbola rauta dago puntuala izatea. Oso, profesionaltasuna bigarren kafean beti da excepzioan. Barkatu, Bueno, bizitzan, esain zuten bezala, gauza guztiri zehazki balio bat eman ezaie, eta nik uste gizartean eta pertsona gehien bat balioa gauzei, ez dizkiogula neurrian ematen, gehiago ematen dizkiogu garrantzia zer pentsatzen duten guri, edo konparazioak, edo gu beti arrazoia aukitzea. Beste asko, futbola, adibidez, futbola, nik aspaldin ematen joan garrantzia futbola, izelotxa ematen guan hau esatea, baina lehen futbolen nire taldeak ez da esango zein, zeba gero polemika hau, Ze politikoki zuzena, ze farsantea, ze zindiratxua. Beti, futbolen nire ekipoak galtzezunen, irabaztezunen, nire bizitza, egun aldatzen ziten, parrandatzen zintzen ez, nire gurasokin honatzen zintzen ez. Zure talde irabazten zuen, irabazi egin dugu. Uain ja ez, baina, karo, horre baita, nire egunerokotasuna... Denok egon gara hor. Nire egunerokotasuna aldatu iteit, futbolak, orduan, nola ez dut esango irabazinetu agaldin, gero nahi afektau egiten ziten moralki eta etikoki. Orduan, mesez, entzule guztioi, guazen pixka baloratzea, dauzkon gauza gure bizitzan, eta garrantzia ematen beharrezkoa eta ez dena beharrezkoa, guazen garrantzia ematea guri pentsatzen dutez guzti horrengan, hori ustea eta daukagun familia, osasuna, fisikoa eta mentala, eta mesez, balantza jartzea gauzei eta garrantzia ematea benetan duenari. Galdera bat dago hemen zuretzako txatean, Julen. Boteiazu. Galdera bat, Julen. Serioa, mesez. Gainbaloratuta dago korrika? Hau etzen non espero, gogorra da, Nago korrika konzeptu bezala hausnartzen, eta netzako korrika ez dago gainbaloratuta inungo kasutan, hemen ez guzten 2,3 mila bisita ditula YouTubeen, eta egon ere bideo zistrin batek, erreixartzitu batzutan 30.000. Orduan mesez, nola ongoa gainbaloratuta korrika, hemen ikusteten YouTubeen, dituen visualizazio lotxagarri diala. Korrika egon barkeko ginean minimo 10.000 pertsona ikuste YouTubeen apoiatzen eta euskera bezalako mugimendu bat egiten duen konpromesu batek, olako proiektu batek aurrera eramaten. Orduan noski ezetz. Euskara beraz bagara, maixuxe eta erramunen herrian. Julen unanue farsante hutsa zara, baina maite zaitugu. Bakoitzak bere... Bere esentzia dauka, eta... Zesan duzu, zeintzan tesia? Baloratu behar dugula daukaguna, eta ez hasi baloratzen ez daukagun hori, eta gu daukaguna zer da, Julen unanue. Optimoa da, perfektua da, baina maite dugu entzuleok. Denoga farsante batzuk hemen, Julen ezik. Baloratu jozu gehiago, mesedez. Entzuleok, bagoaz informazioaren txando oraintxe naiz irratian, bihar bueltan izango gara, eta bihar ere korrikarekin bat egiteko aukera izango dugu, Garazi Castaño lankidearen eskutik. Julen, Goyuri? Aio. Zaindu aio. Informazioaren txando orain musikari ondoren Iker Gurrutxagaren eskutik, gu bagoaz aio entzuleok! Horda gure gogoa. Keep calm and bigarren kafea.